ere gaur azterketa egin beharko banu, ahozko azterketa, trikimailu batzuk kontuan hartzen saiatuko nintzateke. Eta bi multzotan banatu ditut. Batzuk dira jarrerari dagozkionak eta beste batzuk diskurtsoari berari dagozkionak. Lehenengo multzoan batu ditut 10 bat. Eta lehenengo eta behin arnasa hartzea da garrantzitsuena. Arnasa hartzen dugunean, pentsatzeko denbora ere hartzen ari gara. Horretaz gain, birikak airez beteta badauzkagu, argiago hitz egin aldugu eta horrek segurtasun sentsazioa ematen digu. Beste kontu bada, ahoan ezer ez izatea, beraz kontuz txikeak eta horretakoak. Ahoan zer dugula txartuago ahoskatzen dugu edo hitzak ere ez ditugu ondo ebakitzen. Normalean urduri egoten gara honelako egoeretan, eta horrexegatik eskuartean zerbait erabiltzea ez da ideia txarra, nik badut boligrafo bat eta paperak eta bai. Garrantzitsua da zarataka ez ibiltzea, ze bestela gainontzekoak ere urduritu egingo ditugu. Bestetik, garrantzitsua izaten da irribarre egitea. Irribarre egiten dugunean, entzuleak ez dio gure esaldiaren egiturari erreparatzen mezuari baizik, eta horrek gure alde jokatuko du. Eta begirada ere oso garrantzitsua da. Aurrean daukagunari begiratzea garrantzitsua da. Aldela begietara, baina lotsatiak bagara, begitartera begiratzea da konbenigarriena alde hori neutroa baita. Eta erosoago sentituko gara horreta egiten badugu. Badiago aurpegian ere informazio asko, solaskideren aurpegian informazio asko ere topatu dugu. Berak egiten dituen keinuen arabera, jakin aldugu ulertzen ari den ala ez, eta horren arabera birformulatu aldugu esandako ideia edo parafraseatu, eta beraz etengabeko informazio hori aprobetxatu eta gure alde erabiltzeko garrantzitsua izan daiteke. Gorputzak ere badauka garrantzia. Era honetako egoeretan antzeslana ari gara egiten neurri batean, eta jarrera garrantzitsua da, eta jarrerarik orekatuena izaten da aulkian atzean ondo jartzea, bizkarra, aulkiaren bizkarraren kontra, oinak lurrean ondo pausatuta eta belaunak elkarren ondoan baina estutu barik, eta aurrera makurtu gabe. Halaxe jarri behorren mangara horrelakoetan eroso eta egoki sentitzeko. Ideiak trukatzea ere bada ideia interesgarria. Ideia trukaketa dagoenean, elkarrizketa aberasgarriago izaten da, informazioa egoten baita, eta horrek entzulearen arreta bereganatzen du. Galderak egitea ere izan daiteke. Kontua da, azterketa batean norberak ez duela denbora guztia bete behar. Besteari ere utzi behar zaio bere tartea, eta norberak bere saiotzoa edo bere parte hartzea bukatutakoan aurrekoari eta zuk zer uste duzu honetaz, edo zuk zelan ikusten duzu, era horretako galderak egin eskero, berak izango du hitza hartzeko aukera eta gu ere lasaitu egingo gara. Eta azkenik, jarrerari dagokionez, arreta zentzutea gomendatuko nizuek edo behintzat ni saiatuko naiz arreta zentzuten. Arreta zentzuten dugunean, beste pertsona egoten baita prest bere diskurtsoa luzatzeko eta zabaltzeko. Horrek ere emango digu lasaitasuna, eta alde horretatik eroso ibiliko gara. Lehen esan dudan moduan, diskurtsoari dagozkionak aparteko batean edo bigarren multzoan sartu ditut, eta horietan lehenengoa da eskatutakoari erantzutea. Hau da, gai bat eman baldin badigute garatzeko, gai horri dagokion informazio garrantzitsuena eman egin behar dugu. Eta normalean hori izango dugu beti gaia prestatzeko edo zabaltzeko ematen diguten euskarrian. Alde horretatik lasai egon gaitezke. Bigarrena izaten da arrazoitzea eta ilustratzea. Eta horrek esan nahi duena da diskurtsoa pixka bat zabaldu. Eta horretarako zer egin dezakegu? Galdera bat egin ezkero arrazoitu. Galdera arrazoitzen dugun bitartean, gure diskurtsoa luzatzen ari gara. Edo adibideak erabilia ditugu, adibideak ilustratu egiten dituzte ideiak, edo ideia korapilatzuak oso era argian azaltzen lagundu digute. Beste aukera bat izan daiteke egoera batek edo pertsona batek edo zer sentiarazi digun, aldela zergatik sentiarazi digun hori ere azal dezakegu. Eta beste posibilitate bat da
xehetasunak, gaiari buruzko xehetasunik ezagutzen baldin badugu, zergatik ez esan, azkenean informazioa ari gara ematen. Hirugarrena, aberastasunari dagokio, eta aberastasuna diot denbora baldin badago, gure eleziko zabala, adierazi aldugu edo erabil dezakegu, eta egitura multzo zabalaren jabe ere bagarela irakutsi aldugu, edo dugun jari ona, aukera ona esan daiteke. Bestetik, elkarreraginean arituko gara, azterketaren erdia behintzat elkarreragina neurtzeko da. Egizu kontu lagun batekin ari zarela hizketan, eta ahalik eta naturalen egin. Lagunarekin egingo zenuke galdetu, edo iritzia eman, edo berdin-berdin egin alduzu elkarreraginean aritzeko ariketatxo horretan. Ez izan sekula beldurrik, ezer ulertu ez baduzu, galdetu eta eskatu azalpena. Bestela, ulertu ez baduzu, eman dezakezun erantzuna izan daiteke guztiz inkoherentea eta hori okerrakoa izan daiteke. Eta saiatuko nintzateke azkenengo trikimailu bat ere erabiltzen, eta hori da zuzentzea. Idatzian ez bezala, ahozkoan, hanka sartu ezkero, zuzentzeko eta bideratzeko aukera izaten dugu. Eta neurri zein ezkero, azken batean adierazten ari gara gure gaitasuna eta gainditzeko aukera zabalagoa izango dugu. Beraz, suerte on eta ez izan beldur.